maiteok, Pasko zoriontsu bat izan. Irakurri dugun evangelio honetan, nik usteot gure fedearentzako eta gure eleiz bizitzarentzako gauza harrigarriak agertzen dirala eta bertan lagungarriak. Agertu diran 3 pertsonaietan, ikusi dakeguz gauza harrigarri 3. Lehenengokoa, hau, Jesusek emakumeak aukeratzen dituala bere berbizkundearen barri munduari emoteko. Lehen denboratik, astearen lehenengo domeka honetatik, emakumeak izan dira Jesus bizirik dagoala mundura zabaltzeko aukeratuak izan dirana. Eta horregaitik, gure kristau bizitzan, gure eleiz bizitzan, ezin dugu hori ahaztu. Eurak dira barri honaren zabaltzaileak. Horrez gain, Juan apostoloa ikusten dugu, eta niretzat benetan harrigarria dana, hemen esaten dagoena, ikusi eta sinistu egin eban. Eta gure buruei galdetzen dugunean zer ikusi eban Juanek, esan daikegu. Zeban, ezer ikusi. Oial batzuk hor lurrean botata. Fedeak gure askatasuna eskatzen dau. Juanek ezeban, Jesus bizirik ikusi. Juanek ezeban ikusi Jesus berbiztuta. Oialak lurrean ikusi ebazan. Eta hori ikusita, sinistu eban. Eta azkenik, Pedroren papela, ezta? Gogoratzen badugu, zuek ni baino asko hobeto dakizue, Pedro izan zan Jesus ukatu ebana. Eta Pedro da, hilobira sartzen dan lehengokoa. Eta horrek zer esan nahi dau. Gu sarritan uste dugula, berbizkundea edo Jesus biziri dagoela, bakarrik aukeratuentzat dela, edo bakarrik ondo jokatzen dabenentzat dela, edo bakarrik gauzak ondo egiten dabezenentzat, ezta? Eta gaur ikusten dugu hori ez dela horrela. Jauna, berbizturik, bera ukatu dogunantzat da. Jaungoikoa ez dator gugana bizirik ondo jokatzen dugulako edo onak garealako. Ez dugu ondo jokatzen eta ez gara ona. Jaungoikoa gugana dator bizirik behar dugulako. Sarritan uko egin dugulako eta alandabe berak esaten dozku, ni biziri nau. Ni zure ukapenak, zure pekatuak, zure faltak gainetik nago. Nire bezia zure heriotzaren gainetik dago. Postu gaitezan egun honegaz, postu gaitezan Pasko lehenengo domeka honegaz, baina batez be postu gaitezan daukagun Jaungoikoagaz. Gugana datorrena, gu merezi du ez arren.